Hitza esaten ahaleginduko naiz, baina ez da batere erraza. Nutrigenika. Nutriceramik ez. Vitrocerámica? Vitrocerámica ez. Me cachis la madre, ya suele hartu, Nutrigerónica. Me cachis la mar. Neutrogenómica. Mónica Levinsky? Vale, kuadrilla, nahi esadarri jo, kostatzen nahi zaiteta. Irakurringoet. Nutrigenomika. Nutrigenomika deitzen da. Eta gure gaurko gonbidatua nutrizionista da. Eta berak garatuko digu hau guztia. Kaixo launak, eguerdion, hementxe nabilen nutrigen, baina bueno, Andoni etorri zaigu, eta beha galdetuko jo zer, nola zehazki hitza? Nutrigenomika. Ondo hauskatu dek, nutrigenomika. Ondo esan dit? Ondo esan dit. Behingo agatik ondo esan dit. Zertan datza zehazki honek? A ber, nutrigenomikaek, pixkatola laburrien esplikatzeko, pertsona bakoitzan genetikakin lotutako nutrizioa. Ados, nutrizioa, eta genetikak batin da, eta horrekin, elikadura egokina aukitu, ezta? Hoi da. Bueno, zukalden zemuz moldatzea, izan doni? Bueno, nire ustez nahiko txukun. Gustatzea behintzat eta... Vale, orduan seguro aski finibiliko aizela. Elkarrekin ingo deuna da saieski batzuk, saltza behar baten, eta gero entxalada berezi lagungarri, eta aldi berian ibiliko da nutrigenomika, Nutrigenomika. Buruz hitz egiten. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Andoni, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ibiliko gehan. Esan dizuten bezala hemen gixau bat ingo dugu, saieskiekin. Eta ingo deuna da, lehendabizi saieskiak, puxket eta moztu, gatza eta piperra bota pixkat, eta lapikuan ingoitugu markatu. Behin markatuta daudenian, ingoitugu atea, eta bertan goxatzen jarriko dugu, tipula, eta baratzuri ale pare bat. Baina gainuntzeko baratzuri guztiakin, hemen dazkau armendolekin, baitare erramuakin, ogilakin, ingo ditugu zuritu, bueno, armendola zuritu tazkau, batzu ingo dugu zuritu, ingo dugu ogila lauki txikitan, eta ingo dugu dana sartaian ondo erregozi. Behin ondo erregozita daunean, ateako dugu zutatikan, piperra utza botako dugu, eta hori ingo dugu majau. Majau ingo dugu, hemen txedakaun majatzeko historio hontan, eta ingo dugu, behin tipula ondo goxatuta daunean, berriro sartuko dugu, saieskiak barroa, majau deun guztia ere bai, eta orduan sartuko dio ardo zurila, salda ez dakau, eukiko genuen botako genion, ur pixkat botako jo, eta goxatzen utziko dugu. Vale? Eta izangoa, gaurko gixagoa, gaurko plateran oinarria. Gero bukaeran ingo deuna da patata hauek frijitu, eta gixagoa egeitu patatatxo batzuk eukitzeko. Ados? Eta gero hemen ingo dugu entxalada bat, asa, asenerio eta zagarrakin. Ingo deuna da, julian moztu, gordinikan jarriko deudana, aldeuna da idez asenerioa raiatuta jarri, eta zagarra lauki txikitan. Dena, bol batea gotako deu, eta ingo deuna da hemen alinua prestatu. Hemen dakauna da ospina, dakau arrautza, eta oliluakin ingo deu maionesa, takatzare bai. Behin, maionesa inda dakaunean, botako jo, inojuan semillak, ingo deuna pixka zanpatuta barroa botako deu siapia, eta limoian azala raiatuta. Eta hori erabiliko dugu, hau alinatzeko. Ados? Zondo. Bikain. Bueno, hau esan da, ingo ekenadek, Andoni, adibidez, hemendikan, ez osua, baino, bi prejitzeko hasieran da beste sortzi baberkoitu majauantzako, hoiek zuritzen jun, bale? Bale, perfecto. Osondo, jauna. Bueno, nutrigenomika. Aikasi jati, onna. Zerdek zehazki, zertan datza? Bueno, esan deken bezala genetika eta nutrizioa bateratzia, ez da? Hoi da, a ber, pixkatola sakonkigo esplikatzeko, a ber, deno dakigu, azkenen genetika nundi datorren, dala, azkenen gure gurasuak pasaizkiguen, bueno, genetika o karakteristika batzu, pertsona bate begi urdinarik mazka, pues guraso pasaialako da, ezta? Vale. Orduan, ze gertatzea, genetikan parte hortan,
badauela alderdi dinamiko batzuk. Esango dugu, modifikatzen juteiala, bai. Modifikazio horiek bai gertatzen diala faktore desberdinen gatikan, bat aldu izan faktore ambientala, gaur egungo kutsaura gatikan, estazio desberdinen gatikan, jateko ituretan baitare, seguntze jaten deun. Eta hori dena gure genetikan eragina sekak, ezta? Bai. Claro, leku kutsatu bat emalin bau, bai genetika bakat, baino kutsadurak aldatu iten dik igual, ezta? Hoi da. Azkenen ez balin bazan egongo aldaketa ikan da ezer, gaur egongo gaixotasunak eta ere bai, genetiko kiztizkiko pasatzen, orduan ez genituzke eukiko, no? Ados. Aldaketa horiek, ekartzeikuna da, azkenen esango dugu, gaixotasunak eta arazoak, beti gure sisteman edo gure gorputzean. Eta, hau dena ekiditeko, hau ikasmatutako histori baek, o nutrigenomik hau existitze egia? Hau ja existitzea. Vale, nundikan hartu ego, nundik hasi egau? Hau gu ja unibertsitatean ematen hasi ginean, pixkat, nutrigenomikan histori jau, eta oso interesanti iruditzen. Nik hau martxan jarri berdakat, o zerbait igual esklusibo edo berezi bezala, interesa sortuko zulako. Eta, claro, ikusi izan azan, pixkanaka genetika hori analizatzen azteziala, eta horrekin, emaitzak ikustezian, beti lagungarria zala behintzat, batez gaixotasun edo prebentzio lan bat iteko. Osea, asuntua dek, nutrizioa beti dakiu, nutrizionalki ondo jan behar dela eta ondo egin behar deula, baina segun ze genetikak eken, ez dik berdinak balioko, ez da? Horren bilak itxastik orduan, ez da? Segun pertsonalizatzea ja nutrizioa, ez da? Hoi da. Ni beti zatet, jendiak zaten da, Andoni, hau hona da, hau txarra da. Nei zenbat kostatu zaiten, jendi zatea da, etzegiz esan. Ja. Porque aldik itzako hona izan. Odo ze tamainan, o ze neurritan, o egunero, o urtean behin. Hoi da. Nik beti zatet, ensaiatu berdona da, oitura bezala gauzak egoki eukitzen, edo oitura osasuntxu batzuk eukitzen, baina beti dengo elikagai batzuk, pertsona batzuk ondo iteiena, eta beste batzuk ez direna ondo itena. Eta hori intolerantziak izan gabe, eta ezer izan gabe, baizik, eta pixkat intolerantzi puntuak ebai kontuan hartu behar dira. Bai, beti intolerantzia alimada pertsona bat, kontutan hartu behar dugu intolerantzia dakan ez dakan, ze azkenen horre baitara eragina ingo jola pertsona horri, baina bestalde, ikusi berde baitare, predispozizio aldetikan edo genetika aldetikan pertsona hori nola da hon, eta horren baitan ze komenizaio nutriente aldetikan. Pertsona batek igual vitamina gehiago berditu, eta ikusten deu, test bat ondoren epigenetikakoa, faltan da hola. Orduan iten dauna da pixka potentziatu arazo horiek ez etortzeko, eta pertsona horre bintzat prebentzio lan bat iteko. Vitamina batzu berbaitu, o koipega batzuk, o omega gehiago, eta gize berdeun, horren bilagun, ez da? Hoi da. Da lan bat iskat nutrigenomika, bateze prebentzio lan bat bezala. Beti zaten gizakila, guk gauza asko azkigu, baina beti normalian, zerbait pasaz arte, ez dugu ezerrik. Ez da espabilatzen. Hoi da. Zerren bilakutituk ire gana? Normalen gehiengoa baizatzen dela, pixu galerak, edo... batez zen normalen pixu galerako lana izaten dugu. Gero baita ere eukitetela jendia, aparato digestiboko araztua azkatenak, gaur egon oso modan egon dana, edo pilaten zuten egana, ziboko arazo, dela tripetako bakteriokin dauden arazo batzuk, baina, denetikan, diabetikuak eukizan ditu, tensillo aldetikan ebai altu daudenak, tabar. Eta adibidez, zer riten dugu okerrago, edo zer reiztio egiten kaso, nutrizioai edo gure genetikai? O genetikak azkenean pixka taldu aldatu, baina o nutrizioa da garrantzitsu, o genetikai beltu berdiau gehiago, edo... Nik uste kontuan dan hartu berdeula, no? Azkenen bakoitza bere genetika dakau, eta batzuk igual, predispozizioa, alazo batzuk okiteko gehiago eukiko ditu beste batzu baino, no, claro, gu genetika ziraten ezin dugu aldatu. Genetika dakakena, no? Oida, dakazuna gazu. Baina, claro, guk nutrizioa edo faktore horiei genetikan eragin egitea dakana ikaso ingo balin badi jo, betira aukera gutxi okiko genuke arazoko okitzeko. Eta zertan iten dugu azkenian kalte? Esan dezun bezala, ohitura horiek izaten dira, jende esan, ni garbi jate, baina gauero el agua. Nik eta gizite, baina beti... beti zeo ze. Alde batetik, olako pila badago.
Bestaldetik baita ere ikusietena da bai, beti errelazionatze deu, ondo jatia, barazki pila bat jatia, baina eskenik ez ditut karbohidratua jaten, porque eske ez dia onak, o beste nutriente, makronutrienteak igual alde bat eguzteitue, eta etorri zentzai jendea baita ere, nik oso ondo jate, baina energia falta horrekin nabil, da buelta eman ezinik, da, bueno, eske zer da ondo jatia, no? Barazkik eta hauek asko jan da beste guzti alde eta guztia. Hor balantza hortan, esplikatu bertzadina edukazio nutriziono bat emanez, denetik jamerdala, eta ez dula falta ikomer inondik inoa. Eta nik flipa guitea, nik sukaldaria naiz, azkenean gozo gilia eta sukaldaria eta hostelerua esango nun. Baina gaur egun, dazkaten buru guztiak nik ebai, askotan, zer dan ona, zer dan txarra, dieta keto, dieta ez dakitze, dieta proteikoa, beste dietak karbohidratuanak, eta ez dakit. Azkenean, nik galduta sentitzen hau askotan ez da? Bai, a ber, dena azkenen dia nik ustez metodo batzuko, dieta, nik gaina beti zan naiz, dieta ez dut dieta esango, porque beti da konotazio negatibo batekin, ez dut restriktiboa, saiatu berdena beti bilatzen da, ohitura oso zentsu batzuk eukitzia, luzea behira, jakiteko nola inberritu dugun gautzak, eta ez eukitzeko pixu galera ba, baina gero efektu errebote bat akabo. Ikasi behin ondo jaten. Pixu galera akabo, baina giltzurru nahi zorratzen nahi, garrantzitxo dala. Bueno, dana da garrantzitxo, baina kontu zibilia. Hau botaiak mesedez Andoni horrea aspira, nik emela goitut hauek. Hemen txegorritzen jarriko ditut armendolekin bi esezik. Joseba, sobrante hauekin da zein goik? Hori nahi eman, horiek nahi eman, hau hemen bazarrian lagako ditugu. Eta inbiardiak enaek, ogitxo hori ere bai. Pusketetanin, hemen gorrituko ditugulako, baratzuri eta... Txikin goizkito? Bai, ikin, hola, oidek. Lauki txikiakin, emango jo aurrena hauei toste txiki bat, eta gero ogilei bukaeran, huelta eta huelta, nahiko izatealako. Bestela ogileak erringo zaizkiun, besti eiteako. Eta nola iten dek adibidez estudio hau? Nundik harrapatzen dio jendea? Nundik nola kudeatzen dek hau? Bueno, a ver, beti hasiera batian lehen kontsulta bat iten dit. Bai, lehen kontsulta itzerri etziot. Bueno, azkenen pertsona etortzeanian nik pertsona hori aurrena ezautin, berdez. No, orduan iten dutena galdetegi zabal bat, bai, da galdetegi hortan milaka galdera, bai, azkenen lehen da biziko galdera izaten dek, ze helburukin zatoz. Zerren bila zatoz. Ze helburukin zatoz, hori da. Baina gero horren seginan datozki, gaixotasunik badakaun, ez dakaun, jateko txuben olakoa dian, kirolik iten deun, ez temiten, lanea jutezeara taperra eman berdeun edo ez eman bez, jakiteko plater bat edo bi jaten dituzun, kapritxua azkaun ez azkaun, eta baita ere garantitxuan netzako, pertsona bakoitzai zer gustatzen zaion eta zerrez. Claro. Bai, esatetena. Ez izateko tortura bat behar diozuna, ez da? Hori da, bilatu berdona azkenen pertsona bakoitzak zerbait gustoa itia eta albalin bada bere bizi estiloa bihurtzia, hori. Esatetena, dieta bat itia zerbait restriktiboa balin bada gero eroritea izazten. Gero eroritea iz. Bai, orduan, guazen ikastea, guazen pixkat garrantzia ematea ohitura honak artea eta ez dieta puntual bat izatea, eta ohitura honak luzarako eta bizita guztirako, ez da? Ba, niten esate beti iguala, nire gana etortzen denak, eaman gona da bintzat ikasketa bat, luzea begira jakin gola zer jatia dakan, eta nola jan berdon. Ze ona. Eta ze garrantzitsua, ze gaur egun, hainbeste ingeniero, hainbeste dietista azkauzare sozialetan da, telebistan edo gimnasioan, azkenian danetako ikustitan, eta galdu iterea. Eta azkenian zeiten dugu, heldu gehien gustatzen zaigun nahi. Claro. Enbede realitatea heldu, azkenian, hau gustatzen zaite, hone helduko ziot. Baina igual kaltea jaiziten iri, ez da? Bai. Eta, eta kaina kontuatuko zea, behin jak kalte itezunean. Orduan kontuatuko zea, ordu arte zea kontuatuko. Noiz dakigoi, sintomatologia ezkanen jo, nekauta nao, ozea pasatzen zait, beste pasatzen zait. Bai, oilia eroitzen hasi zait, edo gerriko minazekaz, ez da? Da, behan du. Eta genetika nola kontrolatzen deko, nola ateatzen de jendian genetika? Odola ateatzen jok? Ez, nik azkenen analizio testoi berdetenen informazioi lortzeko, iten detana da, hilia kendu.
Ilia kendu? Bai. Nei asko ilia kendu, Bai, neiretek asko falta ja. Vale, ilia kentzeiok, Bai, buruan atzeko partetikan hiletxo batzuk Bo, atzetikan usteiat. Atzetikan normalen... Opetetik aiak Eta bai, hartitu lau bost bat hile, bere zeakin, sustraiakin, eta horiten dentena biali laborategi batean analizatzea. Behin bialtzeken laborategi hortan... Zeir izte zaikor? Ba, informe moduko bat, ikusteuena azkenen... Ireaita ez tekireaita, iraita ez tekireaita... Aparatu atletikan, defizientin nun ikusten dian, nutriente atleti, mikronutriente atletikan... Hori dana emateik hile batek, Bai. Hobe. Bai. Eta noa bialtzen dek hori, nun dago laboratorio hori edo? Bueno, laboratorio azkenen, Hamburgon dagoen laboratorioa da, nik azkenen korreoz biali berzatet, eta denbora batea, behaiek emaitzak bialtzeat. Eta gero nila emaita azkatenean, inbertena interpretatu, eta behakoitzai bere plangintza jarri. Ona. Bueno, lagunak, hemen txe, lehen da biziko urratzak eman ditugu, Beitu, hemen indetena da, ondo gorritu zaieskila, eta guain, jarri etemen tipula martxan, botako ez, baratzuria ere bai, eta gero rogila gorrituko zaigu, eta manjaua prestatuko deu, eta gure gixaua ia dominatuta dakao. Eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea joan, bale, Andoni? Zarki. Ba, zehazki jungo gaituk bokadero jatetxera, eta bertan prestatu igue, zaieskiakin beste errezeta bikain bat. Guazen ikustea. Kaixo Joseba, nahiara naz. Gaurko honetan Bilbo zauzie bokadero jatetxean. Ongi etorri. Bokadero jatetxea 2017 urtean zabaldu ginen, gure sukaldaritza mediterranioa da. Bilboko erdigunean kokatuta gaude, Gardoki Kardanalaren kalean. Gure dekorazioa oso zainduta dago, marmola, egurra eta sumea material garrantzitsuenak dira. Eta 80. hamarkadako mediterranear herrialdetan oinarrituta dago. Gure sukaldaritza mediterranearra da. Okela, karrainak, brasan egiten ditugu, eta gainera mediterraneoko herrialde desberdinetako platerak ere baditugu. Grekoa, musaka, frantziatik cordon bleu edo italiako pizzak. Masak gure egiten dugu eta gure plater guztiak etxean indeko platerak dira. Astelenetik ostiralera eguneko menua eskaintzen dugu eta kartare bai. Eta asteburuetan dekogu taldentzako menu bereziak eta gure kartare bai. Eta gure bezeroei gehien gustatzen zaizkien platerak, musaka grekoa da, edo cordon bleu, edo masaiak, edo, nola ez, gure saieskiak. Eta gaurkoan egingo dugun errezeta gure izarretako bat izango da. Bueno, hemen gaude, Beatriz eta ni gaurko sukaldaria bera izango da, eta gure errezeta txerri saieskiak temperatura basuan pistatzorekin izango da. Lehenengo pausua, saieski zatia utzeko poltsa baten sartzen dugu, hiperbeltzarekin, gatza eta olibarekin. Ego eta 4 ordu egon behar da marinatzen. Gero labean sartuko dugu 8 orduz, esti eta erromero saltza bat egingo dugu, margostu saieskia eta brasan amaituko dugu. Gure kartaren inspirazioa produktua zen. Garbia, emekoa, kilometro zerokoa. Brasatik atera eta guarnizioarekin jarraituko dugu. Gure guarnizioa izaten da eszenarioa eta kolore desberdinetako tuberkuloak. Hori guztia suestituko dugu eta gure platera aurkeztuko dugu. Bueno, Joseba, hau da gure gaurko platera, bokadero jatetxean, zure zain egongo gara, eta, bueno, espero zuen gustokoa izatea. Agur! Aupa Naiara eta aupa Beatriz. Ze itxura plater horiek. Ai, ama, eski txerri saieskiare bai, gaina, temperatura baixoan inda. Zea, gelditzea ja mantekila bezala. Eta gero azkenengo toste hori eman, ezurrako la... Egia esan, eharra errezeta indezuna eta jarraitu horrela, goxatu arazten denoi. Gu gurian jarraitu berdu. Beitu hemen, toste hau harrapatu berdu, Ez ba tostatzen, ez digu gehituko honea zapore gehiegi. Ikuste zue, eta hemen indeuna da, bai, baratzuriak, armendulak eta ogilak ondo sigortu oliotan. Eta hau jungo izenak hemen bajatzen.
Ez dek dana batea botako, porque papilla bat ateako zeita ezingo dana. Bota pixkanaka eta masa egiten jun, bale? Emango izu bero dago, emango izu goiara bat, harrapatzen juteko, eta hori egiten jun. Bale, hemen da gauna da, baratzuria eta tipula martxan. Behitu pixkaten ze kolore hartu duen, eta kolore hau da, oliotan ondo pregitu deulako lehendabizi saieskila. Bale, hau lagako deu pixka gehiago goxatzen, eta bitartian inbiarretena da, nik patata zuritu, eta patata potxatzen jarri, zeatikan patata botako ditugu behin inda da honian, baino bihar deu patata potxauta egotia. Bueno, Andoni, i usurbildarraiz, ezta? Bai. Kontsulta bertan aldakak. Bai. Bai, usurbilen bertan. Bai. Vale, nundakazu, zehazki usurbilen? Justu udaletxean parian. Udaletxean parian, Zentruan. Goraka junda orden, ezta? Oidek. Segun hundik andortza izen, bai. Bai, zautzetik anjun, da pixkat barroa egin da gora agun, ezta? Oidek, bale. Eta, zesan bernian, zenba demora, bakit kontsulta noiztik handakazu, urte bete etxo edola, ezta? Ni hasi nintzen, justu nire konsultakin urtarri jontan. Urtarri jontan, hasi berria, zea orduan, ezta? Bai, bueno, ni lanian debili naiz justu nutrizionista bezala. Nundikan noa ibilizia ibilbidea zure zentrua iriki arte? Lehen ebiltzen nintzen kirol teknikari bezala, hemen Donostiko zentro deportibo batean, eta gero hortikan beste batea jo nintzen, eta gero aukera aukin nun, ja nutrizionista bezala lan egiteko beste enpresa batean. Eta, bueno, hor azkenen esperientzia hartu nun, eta egoera bat zala eta bestia zala, aukera aukin nun zurbilen ere konsulta irikitzeko, eta zanon, eroan itet, ez ez sekula ingo. Ondo indek. Eta aurre inuan buru belarri, ezta? Bai, kostata, Bai, Bai, ez teke erresa hasiera eta... Baina, bueno. Ze bildurak euskan, zerreik itezian pixkatatzea. Azkenen langile bezala honia, bai, komodo, ezta? Oso komodo da. Gero, ni nire lan aitetela ondo, akit. Claro, beste aldetik handa hona da, jendiak zurekiko ze konfiantza dakan, ez autu inberdizu lan... Bildur hori dakazu, ezta? Claro, funtzionatuko, unestun funtzionatuko, baina, bueno, egile esan, gusto nabil, itenen ezanakin, erantzuna nahiko positiboa da, pixkanakadana, eta hola, junberdu, así que... Ze jende gute zaik gehiena? Herritarra gute zaizki, kanpoko jendia, o Donostin da leheno indituan kontaktuak, edo ze jende mota? Denetikan. Herriko jendia baitare animatzen hasi zait, eta egile esan asko posteitorrek, ze azkenen konfiantza behaien artikaneak usteguenak ebai, mira, zehotzen nahi due, eta nekin kontatu duen, no? Eta nik azkenen ebai, usurbilen jarri baitare, herritarrere bai zerbitzu emateko, eta... Herrian landu alizateko egindeken artiakin, oidakiken egin, ezta? Oida. Ni laguntzia barin badakat, netako garrantzitsuna hori da. Osa, ez du, klientiak bitu du, kanpokuak, iparaldetik etorri eski batzuk, bizkaitarrak izan nintzen ditut, denetikan, baina gaur egun batik bat, hemen Donosti aldekoak. Eta jendia etortze zaikena, zetortze zaike jo, leheno esan de pixka zerren bila, baina etxekiat, ebai kirorra arlotikan jende profesionala etortze zaiken, gehiago etortze zaiken etxeko jendia, edo zerrei enfokatuta, igual enfokatuta baino, ze etortzen nahi zaiken. Enfokia baino gehiago, oantxe bertan denetikan ite dugu, zerbitzu ezberdina azkat, baina kirolatik esan dekan bezala, jendia baitortzeala igual, errendimendu horren bila, no? Azkenen igual, esango dugu, mendilasterretan ibiltzen jendia, ziklistak dianak, batez igual, kirolak batik bat lotuta dauena igual, janarillakin edo pixuakin, arraunlarik eba igual, eta holako jende etortze zait, batik bat kirol mundutikan. Eta zerretan eukitzen die kezka gehiena? Zertan bihar die laguntza? O zerretan usten diau asko sekiula, eta gero laguntza berdi hau usten diaun hortan basekiula iten? Etxekiat ondo esplikatu nauken. Bai, a ber, ulertu dit. Vale. Zer gertatzea kirola ditan, alde batetikan, kirol batzu gaubela, pixuak eragina ondila dakala, horre jendeak iteruna da, jatia igutzi edo beti gutxio jatea jun. Helburua ez da hoi. Gutxio jatel ma dau, energiako buru ere asko festea, gasolina pila bagastatze deu, eta ez bali ma dau gasolina berriz jartzen, azkenen fondiuta bukatzek. Fondiuta bali ma zaudek, geho entramentuk edo kompetizioan, indarri gabe biltaz. Bai, ordu nik usteet kirolaritan, batez daun aspektu garrantzitsuna, esango deula da, pixkat energia horren gestilua,
eta baita ere, helburu pisuakiko baita ere, baina batez garrantzitsuna... Energiana, no? Energiana. Errekuperatzeko mobila, hori, eta azkenian, nunite jaukala, azkenian ikleno esan deken bezala, energia eta gaudean pasta jangoen mordo bat, eta bihar indartxe hongo naiz. Hoi da, bai. Eta azkenian, holaek, baino ez teko aldi berian, ez da? Hoi da. Dena ez da justu behin janda jazta, osea, inberdona da, entramentua potentego balin bada hidratokarga edo energia karga hundigoa sartu beharko deu, kompetizio da kaunean, bateze garantzia, energia hori emango jo, entzon izango ban. Bai, karga inberdit hidratua nao, eske kompetizioa zeka, bateze pasta eta arroz eta dalako gauzakatizkiek, azkenen energia horiek emate iguelako, baina, klaro, geho beste atzuan ikusi behar da baita ere, segun ze tipotako entramentua azkaun, zelan du nahi deun, porque azkenen intensiade bajuko entramentua balin badakau, igual ez da bain beste energia ber, orduan igual saiatuko gea energia gutxio sartu eta beste bia batzuk entrenatzen, hor... Eta ze usten dek, ibiltze gaitukela, o jendia ibiltzekela azkenian, sobrauta ibili esteko beto pixka sentimetro bat euk hemen pixka gehiago gerri bueltan, baina pixka lasai ibili, o etxekian naz... Afizionatu bezala, o ez balima zure... Zabez blajo, bai errendindo berdi, porque profesionalak, lo que sea. Olimpiadetan itxiak, egurra berdia, bai. Igual bai, ja, zango jo, minimo oieke bai, mejora ondila mateiekela. Baina, nahi eta minimoitan, baju gire bai, ja txarrea. Igual okerroek bajua eroritzia, gehiago eukitzia baino, ez da? Aldik izan. Orduan beti bilatu erdana da, puntu optimoi, pertsona bakoitzana, eta horrek ez dik esan nahi, 5% grasa kantia eduki berdiula. Pues ez, bilatu erdana da, kirol bakoitzean, ze berdiu, indar gehiago berdiu, pixu gehiago berdiu, gutxi berdiu, oidenan baitan, erabaki gartzen jun berda da, pixkat kirolari jakin baitare, erabaki horiek hartzen zen, berda. Eta orduan, zein izango zen jatordu bateko elikadura orekatu bat? Ni betzaten dutena... Hau ja, boten goziot, oso ondo indek, oso ondo. Horan nitxon eman da ema. Eurra eman diok, onda. Guan hemen danan astuko deu, eta honek eman gozio fundamentua donei, eundokua. Bai, esaten nitxon nahi Joseba. Otordu bateko netako funtsezkoana, bateze, otordu bakoitzian, albalin badeu, barazki razio bat euki, proteina razio bat euki, eta hidrato razio bat euki, bai. Gero grasa ez kontutan hartzen, batez ez sukaldatzeko beti, olio ibiltzen daulako, orduan izango dugu intrinseko sartuta daola. Orduan makronutriente guztik hor dazkau, eta barazkikin, vitaminak eta mineralak sartu ingo nituzke. Orduan, gauza hori dena balin badaude, netako ja estrukturalki, otordu bat ondo dengo ditake. Eta zer de garrantzitsuena, nik hor askotan kezka aukitzeat, esatekela, jope, tomate bat, bale. Baina iguantxe arte tomate bat, o hartzek abuztuan tomate bat, horrek nutrizionalki ezindik berdina aportatu, ez da? Ez. Azteko tomatia gaur egun oain jate balin badeu, edo abuztun jate deuna diferentea bat, kilometro zeroko gara, eta momentuko sasoiko... Gorri jatea du landaretik, ez da? Hoi da, oik hartitugula. Edo oainguak seguruna beste numaite ikarritue, edo igual transgenikoa dia, edo beste produktu batzuk ibilituzte mantentzeko, ez dakit orduan. Nutrizionalki berdin ez da izango, batez ere komposizio minimo. Minimo hori ez talako berdina izango, ez da? Ez ki horre askotan nik hori eukitzen nekezka, eta hori asko gertatzen da ere bai, gariekin, o eosein frutuekin, ez da? Azkenean gari bai, ez dakizen zereal hartu berdeu, bale, baina ez da berdina izango, zereal bat, transgenikoa, refinatua, eta ez dakize, edo zerbait hartzia, gari natural bat, ekologikoan indana, eta integrala dana, ez da? Claro. Ez da zer ikusikan. Ez da zer ikusikan. Bueno, lagunak, hementxe, itzein da bago azaurreaka. Patata potxatzen dazkau, saieskiak isatzen dakau, eta gero gueltatuko gea, alde batetik maionesa prestatzea, eta entxalada egitea. Eta bitartean ingo deuna da, bigarrengo reportai baten bila jungo gaituk. Zondo. Ingo deuna da, Artesoro, baserrira jungo gea, eta ikusiko zue, lurrataz asko ikasiko du. Guazen bertara. Haupa, Joseba, berriz hemen Galdamezen, Robert naiz eta Artesoro baserrian gaude. Gaur, jorratuko dugun gaia izango da, baratze ekologikoa nola hasi. Osake, oso interesgarria denez, etorri gurekin. Hemen gaude,
landa batean, ikusten duzuenez hemen daukagu ja eginda baratz bat, baina nahi duguna da luzatu. Hau da landa. Hemen ez da egon inoiz baratzik. Eta 3 hilabete barru, hemen birlandatu dezakegu gure barazkiak. Arazorik ez. Gainera, goldatu gabe. Ez dugu mugitu behar lurrik. Ez dugu erabili behar atxurrik. Ez dugu erabili behar motoazadarik. Ez. Bere kabuz, bera egingo du. Zergatik egingo dugu horrela? Argi. Baso batean gertatzen dana kopiatu behar dugu. Gure altxorra da lurzoru. Eta gure altxorra babestu behar dugu. Horregatik gure metodoa ditzen da babesten. Bueno, eta nola egin behar dugu hau? Bueno, pues erreza da, orain ikusiko duzunez bezala, urratsez urrats joango gara, eta lehenengo urratsa da, hemen dagoen belarra, guztiz moztuta egon behar da. Zergatik ez dugu goldatu behar, arrazoi pilo badago, baina nagusinak dira, lehenengo eta behin, goldatzen baldin badugu, goian dagoena beherantza eramaten dugu eta behan dagoena gorantza. Orduan, holan nutrienteak galtzen dira. Hor dauden izaki bizidun guztiak hiltzen dira. Eta beraiek oso importanteak dira. Beraien lanagatik, azkenean, gatz mineralak askatzen dira, eta gatz mineralak dira landarentzako gure barazkientzako nutrienteak. Eta gero, beste aldetik, estruktura apurtzen dugu, eta estruktura oso importantea da, barazkiak hor egongo direlako finkatuta, airea eta ura nola zirkulatzen diren oso importantea dira, bestela ito edo hil egiten dira barazkiak, eta guzti hori apurtzen da goldatzen badugu, horregatik ez dugu goldatu behar. Noiz egingo dugu prozesu hau? Edozein momentuan posible da, baina egokiena izango zen neguan, udazkenean edo neguan. Bedarra moztu eta gero, orain definitu behar dugu zenbat zabalerekoa izan behar dan baratza. Eta 1,20 zentimetroko zabalera izan behar ditu. Guzti hau estaliko dugu orain, eta hemendik aurrera ez dugu zapaldu behar inoiz. Zapaltzen baldin badugu, adibidez, lurzizare batek egiten duen lana, zuloak eta guzti hori, apurtzen dugu beraik egiten duten lana. Moztu dugun belarra bizirik dago. Hiltzeko, kendu behar diogu eguzkia. Lehenengo urtean, eta behin bakarrik, erabiltzen duguna da kartoia. Tinta gabeko kartoia, eta baldin baditu plastikoak kendu behar ditugu. Zer lortzen dugu kartoiarekin? Behan dauden izaki bizidunak erabiliko dute, jango dute. Eta jan eta gero, egingo dute kaka, eta kaka hori da komposta, da ongarria, ongarri honena. Eta holan, pizkanaka, lurzorua hobetzen doa. Prest egongo da 3 hilabete barru, gure paratxoekin birlandatzeko edo ereintzeko. Hilabete ondoren, bazterretik batez ere, agertuko dira belartzarrak. Eta belartzar hauek kendu behar dugu, baina kendu behar dugu sustraiekin. Gero, berriro, estali behar dugu berriz. Zergatik zen eta somorroek jan dute ja bota genuen belarra. Eta betiko araua betetzen. Fermentazioa ez da gertatu behar. Horretarako, geruza ez da izan behar lodia. 3 hilabete pasatu eta gero, holan topatuko dugu gure baratza. Eta orain da momentua, birlandatzen hasten. Eta paratxo honekin, zulotxo bat egin, topatu lurra, sartu sustraiak, eta listo. Eta ikusten duzuenez, ez dira bedar txarrik. Ez daukagu hainbeste lanik. Eta ez dugu ureztatu hainbeste, zergatik honen, geruz honen esker, behan dagon ura mantentzen da. Bueno, Joseba, agur esan behar, lan asko dagoelako betiko moduan Artesoro baserrian. Urrengo programa nahi baduzue, oso gauza interesgarriak ikusiko ditugu. Gero arte.
Aupa Roberto eta aupa Artesoro, Galdames eta ire buelta guztia. Egia esan ore badegiri beti entzutia, zeratik beti ikasten, nahi gaitu. Eskerrik asko eta horrengo batene ire saiongo gaitu. Besarka da ondioa lagun. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen txe, gixaua martxan da gau, eta telebista bakizu magia iteula, eta hemen egon da hau, ia ordu bete, goxatzen, behitu ze itxura da gan ja. Inbiar deuna da, jarraitu hemen goxatzen, eta patata iguain, egurra eman diet, barrutikan biguna daude, egurran eltezan energia bota diet, eta gainetikan kurruskak gelditzen diena, gehituko ditugu, eta bagoa zaurraka. Zu lagundu berdiazu maionesa egiten. Ingo deuna da maionesa normalain, eta gero botako eskio gozagaia gainetikan, bale? Bale. Gero botako jo pixka limoia raiauta, asitxuak, eta ziapia. Badakizu zer dan ziapia. Hola esan da ez? Mostaza hola, bai. Horretik izan porque jende asko ez daki ziapia mostaza dela, baina mostaza da, eta horrek kiston ikutu emango jo maionesai. Ba, ekin maionesai, eta nik entxala da prestatzen jungo naiz. Hementxe, ingotena da bola hundi bat hartu, eta dena Julianan, gordinikan dijoa dana, azena joa, asa eta dana gordinikan. Nik asan, entxala da egiten dut etxian desentetan, eta egiten detena da, asa moztu fin-fina, mandolinan izango bazan bezala, Andoni? Zema batako ziot, zabinagria? Hori trit, txorrota txiki bat. Eta gero itetena da, batzu jakin aliño ehar bat, eta batzu jakin astu, eta kistona gelditzea. Ba, gaur imaginatu, lombarda botako jo, azena joa, zagarra, eta gero gainea, maionesa horrekin aberaztuko dago. Eharra geldituko. Bueno, beste galdera ban nahi nizunin, bezke asko geukitzen deula buruan. Beti da noi gustatzen zaigu, trampatxua egitea, Baskai ehar bat, gozo ehar batekin bukatzia, kopa tapurua bai batzutan. Ez dakitoi dana pekatua dan, aldanin, ezindanin, sare sozialetan batzu jentzute jot, amamak emandako roskillak ez jan, da esatez, mesedes, mesedes, Ni bezatet iguala. Nizate, amamak roskillak ez jan, hobeto egina zillo ez jun, ez txekiete ez, dana tamainan, azkenean dana tamainan. Oida, dana tamainan, osea, otxura ez balin bakazu, egunero iteko lako gauzak, ez da ez da gertatzen baino. Tartian behin roskila majan ber balin bazu, o litxarkerin bajateko herriko ilusio. festetan, da zanpela joak eta horrea barrakak eta roskila batzuk egosi, ez da? Oida, ez da gertatzen. Ez da gertatzen. Karo, esan diauna, txarra egunero gaueko helaua, egunero jateuna. Oida, hori txarra, ez da? Egunero, oida. Eta egongo zan gauza hoie guztitatikan litxarkeria bat beste batzuk baino gehiago gorroto dituzuna o gorroto dituna gure gorputzak. Puf, galdera komplikau itaiak. Bai? Bai. Ez que hor beti esateko, bai, azukria gaitza dala. Baina, kolorantzia, baina gari jo ez dakit, beste gusanituak, ez dakit hainuna dia, baina ume txikilai emate jo. O bokabitzak, o ez dakit, gauza batzuk esatezu. Gominolak, hain beste gustatzen zaizkigunak, hain ondo sartzen dia hauan da hain xamurrak dia. Baina, geho, ez dakiten... Zerrekin dakau nitia pekatua gehiago? Ba, gehoz da elikagaian naturalagoak izan, o gertuko guak izan balin baia, oandik eta hobeto, netzako abiez, panaderi batean oztako, ze bat, napolitana bat jatele mazu, madalena bat edo. Madalena bat, balin bakizu nulo ninda, eta hori jatele mazu, hobeto gominola baino, ze gominolak, zerrekin daude gominolak inda, ez dakigu. Orduan, matuta ez da egiz, eta gauza batzuk irakurtituz, ez da egizu ez da zer dian, Bai, hori da. Ja, ulo ez dait. Bai, eta gainea, ba, esatezuna, ez da, momentu puntual baten, gozo puntua jaten bade, ba, puntual baten jate dugu, ez dugu goizero jaten, ez da? Hori da, osea, azkenen gauza puntual badanak, ez dizu mina ingo. Tikizmikiz jartalen magea, ez bazu iten, pues hobeto. Baina, bueno, osasun mentalare bai hor dao, alderdi soziala hor dao, orduan, pixkatana kontutan hartuta... Igual, elikagaikin oso ondo zabiltza, baina, pizton raiauta bizi basea, alperrik aigea, ez da? Osasuna zer da? Osasun fizikoa? Dana da, azkenian, ez da? Oie, dana da. Eta zerrei ematio zu garrantzia gehiago hor, adibidez? Elikaduran zaude zentratuta, baina esan desuna nola galdetzen desun bai lan oiturak, lo ondo itia, lagunekin ibiltzia, ez dakit dana balioko, ez da? Dana da garrantzitsua. Bai, ze azkenen loga eskiten duen pertsona batek, adibidez, ez du errekuperatzen bierdun energia hori. Gorputzak deskansatzen berdu, urrengo gono ondo duteko, orduan falta hori balin badaka, bokertzen joango asuntua.
sozialki atatzezanak eta gaizki da barin badago sozialki, oire ez da oso ondo. Psikologikoki ondo ez da ona, baita ere ez da ondo. Ordon, aspektu guztik hartu berdia kontutan, da azkenen pertsona bakoitzen mamertza joana da, errestasunak alderdi guztitan. Loiteko alazten bakazua, igual... Askotan lo beste uiten ebai ez gehalako ondo delikatzen? Bai. Baita ere, ez da? Aldu izan, jendia askotan jute baita ere. Oia ze jutezea, falta zeitun? Bai, da, digestu ingabe jun balin bazea, kriston pixutxu zaude, ez tezu ondo egiten... Bueno, danak daka eragina, edo estresak baita ere. Bai, ez da? Bai, lanak eta... Gaur egungo gaixotasun principaletako bat, ez da? Ba, bai. Estresa. Ba, bai. Bueno, zemuzuan maionesa horrekin? Nik ustet, inda zegoela. Onda alda. Bai. Nahi bali mea probau. Oso ondo, nik iretan konfiatzeiat, euneko egun. Inberdiokena egonea, guain. Betu, hauken duko jo, soberan dakana. Vale. Eta hor botako zu. Hemengo hasitxo hauek, pixka pikauntzak, bale? Vale. Labanakin hartuta, hola pixka pikau, eta bertara bota. Botako esuna dare bai, ziapia, hemen da honan erdila. Eta gero, hemen lagaizu raia horia, limoia botako jozu pixka raiauta, bale? Bale. Venga, zure kontu, eta beraztuko duzu maionesa hori, eta puntxuan jarriko zu. Hemen inbiarretena dare bai, patatak atera, eta gero ja gixaua izartuko eskio. Earra indeu. Eta hemen inbiarretena da, zagarra moztu, eta hau raiatuta bota. Bagoaz aurreaka, bagoaz. Hemen ingo izutena da, hausiken du, oso ondo. Bueno, eta ze, egun libretan, ze tokate zaizuitia, pentsatzen dut oso kiloraria zehazu? Nik kilora izan naiz beti. Izan zea. Izan naiz. Oain mantenimendua. Oain bai. Azkenen lanian ahora eta nire konsultak indadanakin, prioridadea, eta bain kilo gutxioen izten. Baina esateten, beti da momentu puntual bat, eta beti da denok ordu erditxo bat zerbait iteko. Ez izaten guain kilola emerzonean tope da eruan mon bihurtu. Bai. Baina aktibo mantenduta behintzat, inkluso laneko estreso ikenteko ere bai, zerbait iten beti. Hori esala gaur egun esaten duena hori da, guantxe, ni uste garbi esan ezula gaina. Askotan esateu kirola inberdala, eta kirola inberdeula, eta askotan inberdeu ariketa fizikoa. Hoi da. Ez, kirola iten buskatu itege askotan, ez da? Hoi da, kirola eta ariketa fizikoan desberdintasuna hori dek. Osea, aspektu bat, kirola esango deu, kompetizioa, horienak, ez da beharrezkoa, sino que horrin berdeuna da, aktibo mantendu, eta garrantzia eman, gure gorputan gastua eta ongizatia batez. Dudi gabe. Joseba, abotatzeko kutxarila bat? Esan, bai, emango izut kutxarila bat, limoia raiatzeko hor dakazu, eta ingo zuna da hori dena nastu, eta geho honea bota, eta dena gola ensaladilla da bezala ingo dugu, bale? Venga, ire kontu hori, zure kontu hemen sardezka dena nasteko, hartuko etena da, hemen platertxo bat ateratzeko gure errezeta, baina lehendabizin biharretena da, patata hauek papeletikan pasa. Bale, bani joateatzea. Patatak atea, gixaura bota. Gio komeniko zan, hemen gixauan, patata hauek 3-4 minutu utzi olako xatzen, zergatikan, patatan barroaino ondo sartzeko, goxotasuna. Baina gaur egun badator eta platera datu inbiarko dugu. Inbiarretena da, olio hau, hemen dikan, atera. Bale. Zemuzu ahi. Ondo. Zagarra falta zaitekirik zuritzi hor jartzeko garruan. Azala eta guzti jarriko jot. Azalakin o azali gabe gomendatzen zu jendiai gauza jatia. Bai, azkenen, esateguena, azalia emeti, fertilizantek ibiltzei gala edo, beti produktuen gatikan, azalak entzia beto. Bueno, azalak ebere gauza azka, fibra dakala, beste dakala, orduan, netzako fruta ondo garbitze balin badeu, azala guzti hobeto. Barroa hobeto, dena oso ikan, ez da? Bai. Ba, ezken nien esategu, guk ere bai errezeta asko diteko, batzutan kendu iteio, baina beste errezeta batzuk, kentzen badio zu azala, ez zaizu ateatzen errezeta ondo. Zeratikan azalian daude pektinak, diala gelifikantiak, adibidez iten badezu iragazagarra azali gabe, ez zaizu ondo ateatzen. Ja. Eta hor daude, azkenian ere bai, fertilizantia, baina baita ere bakteriak eta gauza naturak ekartzen ditunak, ez da? Ba bai. Bueno, nola gua horrekin? Bueno, nastutzen nik dana. Ezin hobe, zaharra falta zaikor, raka, botako zio gorrea. Karreri jartuan. Zahar guztia, karreri jartuek, patatak gixaura. Vale, hemen man, izan puxita, pegatu zaitek.
Harazen muzko endegen. Zegit. Ezin hobia. Ez ditorratiko. Ezin hobia ziok. Vale. Ingo deuna da hemendikan. Razio bat atera. Eta gero onduan entxala jarri lagungarri bezala. A ber, Ai, ama. Venga. Oh! Vale. Xamur, agatea zaizkio. Ona, vale. Hemen beste pare bat puxeta jarriko deu. Horrela xe. Hau laguntzeko. Nik uste listo, Joseba. Eman bigoiara horiek. Bilak eman. Oso ondo. Venga. Eta hemen ingo deuna da. Onduan lagungarri. Hola xe. Moitu gabe hartu eta jarri. Ah, earra. Bueno, lagunak, azteko tamen, mil esker horre otegatikan, perezian bilakuna izan nahi zinobakun lagunak. Eta hiri, eskerrik asko, indeken proiektu polito negatikan, gudanoi jarraitu laguntzen, eta badakizue. Bueno, sare sozialetan eta nola heldu dizugu topatu? Instagramen da Facebooken baitare, AZ_nutrizioa. AZ_nutrizioa. Barea jun, eta andonian nengoa laguntzeko. Ondo. Agur lagunak. Arte.